Egunon eta ongi etorri, hobeki elkarteko 2025ko jardunaldi hauetara. Andoni Zuriarrain naiz, Berasteiko alkatea eta hobeki elkarteko lehendakaria. Ezer baino lehen, eskerrak eman Don Emiliako udalari, Erikai kasu hontan, Eta, eskerrak eman aldi berean, gaurko hizlari guztiei, eta noski, jardunaldian parte izen eman duzuen guztiei. Hemen bertan, eta online jarraitzen duzuenei. Hobeki elkartea Euskal Herriko toki erakundek osatzen dugun elkarte bat da, eta hondakinen kudeaketa eredugarrienak eta jasangarrienak sustatzeko helburua daukagu. Gaurkoan hondakinen sailkatze tasan kalkuluan irizpide egokiz eta modu bateratuan egiteari buruz ariko gea. Izan badaude sailkatze tasan kalkulua egiteko hainbat prozedura Euskal Herrian, baina ez litzateke egokia izango guztiok formula egokien hautatu eta ondoren denok kalkulu metodologiko bera erabiltzea. Gure herrian dauzkagun sailkatze tasa datuak ahalik eta zehatzenak eta izan daitezen eta beste herriekin gure datuak alderatzekoan aldan justuena izatekoa eta aldan zintzona joka dezaun bata bestekiko. Eta espero dugu gaurko jardunaldia jardunaldi hau zuen interesekoa izatea, baliagarri izango dela aldi berean. Euskal Herri osoan sailkatze tasan eredu bateratu eta egoki bat ezartzeko, lehen hazia den behintzat, lehen hazia ereitzen den. Hobeki elkartetik, aurrerantzean ere beti esaten deuna, hondakinen inguruko egitasmoak egoki auspotzen jarraituko dugu. Gure elkarteko kide izanez antzeko ekimenak sustatu nahi dituen Euskal Herriko toki erakunde orok, gure etxeko batek zabalik izango ditu eta edozin gauzetako gukin harremanetan jartzeko. Eta besterik gabe, gozatu jardunaldi hontaz eta orain Gorka emango jo hitza. Mi esker Andoni eta hobekiren deialdiari erantzun diezuen guztiei. 83 pertsonek eman duzue gaur antolatu dugun jardunaldian parte hartzeko izena, 55 bat pertsona zaudete izen eman da online pantailaren bestaldean jardunaldia jarraitzeko, eta 28 pertsona hemen nire aurrean Don Emiliagan. Ongi etorri guztiak. Gaurko saioak 3 zati nagusi izango ditu. Lehenengo zatian, 9:00 11:00 Euskal Herrian sailkatze tasa kalkulatzeko dauden egiteko moduak eta sailkatzearen inguruan legediak dioena aztertuko dugu. Bigarren zatian, 11:00 12:00 kalkulu bateratuaren metodologia zarituko gara. Eta azken zatian, 12:00 13:00 CO2 isurketen kalkulu ateratzeko metodologiaren berri izango dugu.